beste ritmo batean bizi da orain Juan Carlos Izagirre, Lasaiagon, 2011an Donostiako alkate aukeratu zuten, Bildutik, eta atzedinik gabeko eta presio handiko lau urte bizi izan zituen. Baina gustura dago egindako lanaz, politika egiteko moduez arrastoa utzi zutela iritzi baitio. Urte erdi bat pasatzo dan ama udaletikat, hauteskundiak galdu zituztenetik. Uste dun, kanpotik, EH Bilduren proiektuari ekarpen hobea egin diezaiokela. Igeldon daukan txabolan hartu du berria. Antzegon zen iasko maiatzean, Jose Mujika Uruguaiko presidente ohiarekin bazkaltzen eta solasaldi luzean. Eta lau urteko esperientzi personala ba, benetan aberazgarria. Politare bai, aukera zinobea. Baina era berean, konfirmatu da, baina susmatzen nuena, ez? Ba, politika, ohiko modeloa, badagola gezurrez beteta, manipulazioz beteta, jokozikinez beteta. Eta txarrena da, askotan esaten nien nian, beste politikoei, baina hau zergatik egiten dizu horrela, eta ez egila esan, eta listo, ez? Ba, egilak injuna horretik, eta beha esaten ziaten ezke hau da politika. Eta nik esaten nien beti, barkatu baino, hoi da zuen politika. Gure politika egia eta herritarrekin egitea da. Eta zuen izango da, gezurretan eta bizkarra emanez herritarrei egitea dena. Lau urtetan, demostratu genuen beste modelo bat posible da aplikatzea. Eta modelo hori biziri dago. Etzan izan zehose transitorioa. Transitorioa agian oraingoa da. Baina modelo berri hori etorri izan gelitzeko eta jarraituko du. Eta de hecho, nik uste boteretsuak kontatu zirela, gure modeloa funtzionatzen duela, eta da modelo bat herritarrekin egiten dana, hipokresiak eta gezurrak alde batea utzita, eta jauntxoak eta botere dutenek ba ez dutela olako eraginik politikan. Horregatik, jarri zian bezala lagurta hauetan, baina seguru haude, gota jende gehiago, sumatuko dala proiektu honetara, eta modeloa politika berri jaiteko indar hartuko gula urrengo urtetan ere. Modeloaren ardaz nagusia parte hartzea, herritarrekin egitea. Eta honek ez du esan nahi, bakarrik, auzoetara jun, auzoi entzun, aurrekontua parte hartzaileak egin genituen bezala. Eta nahi du ere, auzotarrek sentitzea parte, erabakiak hartzeko momentuetan. Eta ejemploa, Garbilla Matutenen gertatutakoa. Esan genien bai, gure konpromiso hori onak egingo ditugu, baina egingo ditugu zuekin batera. Edo zuekin egiten dugu, edo ez dugu egiten.